Agenda 2030ko 17 helburu daude, eta horretatik 11. helburua azpimarratuko dugu. Elektrizitatea sartzeak kaleak eta eraikinak argiztatzea ahalbidetu zuen, segurtasuna hobetuz eta gaueko bizitza hirietara zabalduz. Autoen edapenak errepideen edapen eta urbanizaziora eraman zuen, hiri dinamika aldatuz. Hala ere, trafikoaren pilaketak eta airearen kutsadurak kezka sortu zuen. Interneten edapenak hiriak funtzionatzeko modua irauli zuen. Telekomunikazio aurreratuek berehalako konektibitatea eskuratzea ahalbidetu zuten. Adibidez, Google Maps bezalako aplikazioek bidaien plangintza eta hiri garraioaren eraginkortasuna hobetu zuten, eta hiriko kaleetan sentsoreak ezartzeak trafikoa denbora errealean monitorizatzea ahalbidetu zuen. Informazioaren eta komunikazioaren teknologiak hiri azpiegituran integratzeak hiri adimendunak sortu zituen. Konektatutako sentsoreek hainbat zerbitzu publiko eraginkortasunez kudeatzeko datuak biltzen dituzte. Adibidez, ibilgailu elektrikoak, bizikleta partekatuak eta ingurumena errespetatzen duten garraio publikoko sistema eraginkorrak sortu dira. Ni pentsetu dela hiri bat teknologikoki oso aurreratuta dagoena eta horrek egiten dugu hiri hori ondo kudeatzea. Zena gaitxik izan alda, teknologioa esker herri batek funtzionetako hor modun eraginkorra bilurtzen da benzo zer dela. Izango nuke teknologia horren garapenean, ez da, antzinaldian zekagun argirik kalian. Gaur eguneko esango neban, zen hitzat teknologioi esker asko erreztu jaku bizitzeko modu. Ni pertsonalki naizo lehen genkauna, azkenian gaurko arazoak eta teknologiak beste arazo batzutan deribatzen dutelako. Pentsa dut onura asko daukezela, baina bat esatekutan esango notzun sozietate inklusibo bat lortzen lagundu dela